Irakurriko dugun olerki hau Joseba Sarrimendiak idatzi zuen. Espainiar poliziek Euskal Herrian beraien zatiak ere preso hartzen dituzte infernuaren 11. zirkuluan latibatzeko. Edozer gauzarekin harrapatu duten neska, lagun torturaturen baten azalpena oroitzen du. Beste batek ez dakit zergatik detenitu duten ere, eta inork ez du atetan barrura daramaterari heldu den sufrimenduaz kalkulu egokirik egin. Zer da hormaren kontra zapaltzen hauen oinezkean? Galdetuko dio gero neskak bere buruari. Zer da nire alako utxuneo? Odore ubelaren bitazpizikari buruzko tratatuak izanen da, mitzaila hil batean borrero itzalen arte. Honela, gutxi gora bera, odolak aurpegia borratuko dizu. Hegazti itxuek inguratuko zaituzte. Haragiak abandonatuko zaitu, eta argi nanoek zure gorputzetik erauzitako adreiluz errautsezko katedrala erekiko dute. Eta zure bizitza, zeure fikzioa izanen da, eternitatearen aspektu den egun bakoitzean. Materialismo dialektikoaren klasikoetan ez zen argitzen. Gizaki torturatua moduri individualekana munduaren epilogoa bihurtzen da. Espainia poliziek Euskal Herrian beraino zatiak ere presoa hartzen dituzte. Infernuaren 11. zirkuluan gatiratzen.